Bueno, momentu hontantxe gaude Zalbideko auzoko biribilgune batean. Justu Kanposantuko aldapaztean, pasabidean, aldamenean, hemendik atzeako bide hontatik Biztalegreko bidea izango genuke, eta aurrea junda, nola Tejeriko Altzadira juteko bidea. Eta puntu hontantxe biltzen dira nolabait esateko, Zarautzen baserri girua eta herri girua biltzezan puntu bat. Duela 20-25 urte arte, hemen erreka bat zan, Zalbideko erreka, gero uolak eta ez izateko bideratu zana, kanalizatu zana, eta gaur egun arrasto txiki bat bakarrik daukaguna, eta ordura arte hemen atzeko etxe guzti hauek baratzak zian. Gure amona zanak hortxezun baratza bat, eta niri gogora datorkit orduko giro dana, ez? Nola baratzak zian, urtean zehar landarez berdinak eta lantzen zian, animaliak ere izate zian, hemen atzian Zalbideko baserria zan, Zarauzko azkenetako kale baserri bat, eta kalea eta baserri nekazal giro hori bat itezian puntu bat zan. Hemen daukagun erreka hontan bertan ere erropa garbitzeko toki bat zan, nik martxan enun ezagutu baina bai irikita. Gure amona kontatzezun, bertara etortze ziala emakumeak, erropa garbitzen ibiltze ziala, kontu kontari ere bai, ume asko ibiltze ziala inguruan. Ezagutzen dut gaur egun heldua dan baten bat horrea uretara ere erori zana, eta handei gogorra datuzkit garaiaiek edo nire haurtzaroko garaiaiek mundu hura, eta nola aldatu dan herria, eta nola aldatu segun baita ere nekazal giro hori, gaur egun baserritarra dana hortan dabil, eta bestia pixka bat urrundu egin geha giro hortatik. Pena pixka bat ere eragiteit, ikusteak nola mundu aldatu egin dan, bai honeako eta bai txarreako, baratzak zian tokian etxe bizitzak eraiki dian, osasun zentru berri badaukagun, erreka beste bilde batetik bideratu dan, eta hurbilei jaino horreztan etortzen. Beti ingurunea zaintzen ikasi beharko genuke, zakarrik ez utzi, errespetatu, eta zarutzeko baduzka inguru natural oso politak, behar bada gaina herritik oso hurbil gelditu dianak, herria zabaltzen joan da neurrian eta baratzak desagertu dian neurrian, Biztalegre lehen ere oso urruti zion, eta guain oinez erreskutia daukau, Zalbideraino ere bai, eta ezagutu, gozatu eta zaintzeko eskatuko nahiak jendeari.